txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen hastera! Kaixo Jara, zuk hortik oporretan ibili diren pare bat lagun dituzu, ezta? Bai, baina ez dakit nora joan diren. Izaretarik, nora joan zarete? Albaniara joan gara. Zeran pasatu duzue? Oso ondo pasatu dugu bidaia. Non egon zarete Albanian? Bloren, Tiran, Andorresen eta Saranden egon gara. Zenbat eguneko izan da bidaia? 4 egunekoa da bidaia. Zer egin duzue Tirana kapitalarian? Torre del Reloj, Merkade Tirana eta Meskita Namazga ikusi dugu. Zer egin duzue Tirana erloju dorrean? Erloju dorrea ezagutu genuen, eta Jara poltsa bat erosi zuen. Zer egin duzuen Durresen? Tour free bat egin dugu. Zer ikusi zenuten anfiteatroan? Ikusi genuen mutil bat ontoa egiten eta barrezka geben. Zer bizitatu zenuten Bloren? Independiente monumentoa, Kanina Gaztelo eta Zuberne bizitatu dugu. Zer egin duzue Kanina gaztelua? Argazki bat atera genuen. Zer egin duzue Saranden? Jara laku batean sartu zen eta igal bat koska egin zion. Jara oparitu zidan kotxe berri bat eta kotxe horrekin ospitalera joan ginen. Eskerrik asko Izaretarik galdera erantzutea. Gomendatzen duzue bidai bat? Hau? Bai. Eta galdera bat, Albanian egon zareten horientzat. Nik badakit Albaniako bandera, nahiko berezia dela Europan dauden beste herrialde batzuekin alderatuta, daukalako erdian oso handia den zerbait. Zer da Albaniako banderak erdian daukana? Txori bat da. Dragoi bat. Edo txori bat ez dakit. Dragoi, txori, ez da? Baina egoak dituen animali mitologiko Bai, baten antzeko, dragoi ezta? bat, igual. Eta zein kolorekoa da bandera? Pues gorria Gorria eta eta beltza. Gorria eta beltza. Zein kolorekoa da arranoa edo agertzen den animalia? Beltza. Oso ondo. Bale, eskerrik asko zuen esperientzia partekatzeagatik. Beste batera arte, agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.